Kartxo naiz, Karkarkar kooperatibaren kidea. Karkarkar mugikortasun elektrikoaren kooperatiba da. Eta egiten duguna da, bakoitza auto bat izan ordez, partekatzen dugu autoa kooperatibisten artean. Gaur egun auto gehiegi daudela uste dugu, hirietan ja ikusi da arazo bat dela, aparkatzeko arazo ikaragarria da, eta gero ere ikusi da kutsadura asko handitzen dutela. Eta pentsatu duguna izan da zeratik ez partekatu auto bat, eta auto hori ahalik eta garbien izatea bere bidaiak. Horretarako bakarrik auto elektrikoak partekatzen ditugu. Gure ideia da eredu hau zabaltzea herri edo auzo ezberdinetara, eta ahalik eta gertuago izatea autoa dauden herri ezberdinetan, bertako herritarrak erabili ahal izateko. Jasangarritasunaren alde egin nahi dugu bi aldetatik, bi esparrutatik ez, kontsumoaren aldetikan autokopurua murriztea eta jasangarriagoa izatea. Eta gero beste aldetikan ere mugikortasuna ahalik eta garbiena izatea. Ikusi dugu, ikusten ari gara azkeneko urteetan zelako efektua dauzkan aldaketa klimatikoa, eta badakigu ere ikusita dago aldaketa klimatiko honi areagotzen dela emititzen diren gasengatik. Orduan horregatik erabaki dugu gure mugikortasun partekatu hau elektrikoa izatea, ahalik eta kutsadura gas gutxiago emititzeko.